Arratsaldeon. Bueno, saiatuko gara ikasten edo erakusten ihauteriatako koreografia hau. Koreografia dira bi pauso ezberdinak, A eta B, deituko dugu. Eta egingo dugu orain A pausoa. Bai? Hasiko gara eskuineko oinarekin. Egingo ditugu bi pauso, bat, bi, buelta bat. Lau pauso emanez. Eta ostiko bat. Bai? Eta orain egiten dugu berdina alderantziz. Ostikoa, bat, bi, hiru, lau, eta bi pausu. Bai? Dena jarraian, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Bigarren pausua. Bezatia. Hasiko gara eskuinerutz, bai? Bat, bi, hiru, eskuak altxatzen. Bat, bi, hiru, eta buelta bat, hiru pauso, eta salto. Bai? Berdina, ezkerrerutz. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, eta salto. Bai? Dena jarraian, bat, bi, hiru, salto. Bat, bi, hiru, salto. Orain egingo dugu dena jarraian, landakoek egingo dute A eta B, eta industrialek egingo dute B eta A. Bai, hau izango da landakoen musika.
Bueno, hau izan da dena, animatu guztiei parte hartzera, eta, venga, ikusten gara jauterietan, denak plazan dantzatzen. Animo, hostia.